Montalban, Ermitagaina Nafarro, Ermitagaina taldeko txirrinduaria, etxeko bigarren etapa ugatu dugu, Iruñarreko itzuliak dagoeneko erdibidea gainditu du, eta etapa hau erregina izan da, eta horregatik jakin nahi dugu zurekin, zer moduz, guzaizun eguna? Oso gogorra, baina ondo pasatzen lortu dugu. Nola ibili zaret, ikusi dugu ekipoa erasoka hor ibili dala, bai Michelekin, bai zurekin ere, azkenen komendatean mugitu zara, lasterketa buruaren bila, gaur sentsazio hobeago topatu alditu zuen. Bai, hasieran egia da, kostatu zaidala euriaren gatik, baina azkenean sentsazioak lortu ditut eta aurrera ondo jun naiz. Orokorrean taldearen maila egia da, ez da puntakoa dela, baina egia da, gaur atzo baino hobeto, eta hor zaudete lehiaren hurbil. Bai, beti borrokan gaude eta aurrean saiatzen egongo gara. Eta bihar Iruñean, zu iruindarra izan da, Aldazarrakoa izan da, Zaldi Zurien amaitza beti berezia izango dezu, seguro. Espero zu biharko etapa, agian garaipena lortzea Zaldi Zuri horretan, amaitz bat baino errealidade bilakatu dezeulako, baizu edo bai zure taldekidek. Espero dugu irabaztea eta gutxienez baten bat hor eskoak altxatzea eta Iruñekoak aurrean egotea. Seguro entrenamendu errepide askotatik pasatzen ari zaretela egunotan, bihar zure etxeko etapa izan da, etxekoa, nolakoa da etapa, konta eguzu, ze gaku ditu? Ez da gaurkoa bezain gogorra, ez ditu hainbeste igoerak, baina airea asko eragin dezake eta mina handia egin dezake. Eta gero horren dainen gora, tropela nahiko apurtu laiteke, nahizta ez mendate gorra ez izan, eta gero horren dainek Iruñera, badaude maldak apurtzeko. Bai, asko daude. Zorionak. Eskerrik asko.